Kuñen antxoko Udalak eskubidean plana martxan duela irudikatzen dugu eta hemen ikusten dira zaparra baten eta Gu Maianen du Ruxua eta joan gara eta antxo nahi dugu eskaita joan gara. Oier, Telmo, Oier, Nikole, Sara eta Aider gara eta Malin, Beñat, Aroa eta Nora eta Dakar. Jaietan maiatzan, 23-24 egunetan, eta, bueno... eta antxon antolatu dugu Konpeizarreko garbinik eta bat, marrak garbinik.